Jaunaren postasun eta bakea izan bedi zurekin adiskide. 8 egunez, izan dugu aukera Pasko pozetan murgiltzen hasteko. Baina Eliza amak ospatzeko egiten gaituen deialdiak denbora gehiago behar du jakina. Berri txarrek hartzeko bere denbora behar izaten badugu, berri onak ere 11 lan ditu gugan onartua izateko. Hargatik, Garizumak 40 egun eskaini badigu, Jesusekin batera Jerusalemera joan eta bertan bere alboan adorea galdu gabe mantentzeko, aro berri honek, Paskoaldiak, 50 egun eskaintzen dizkigu, bataioko mundu berria mustu eta guganatzeko. Jesusia txekiak, berak bilatzen duena bilatzen dugu, berak maite duena maitatzen. Efesoarren gutunean irakurtzen dugu. Goretsia izan bedi jainkoa, Jesukristo gure jaunaren aita, bere seme maitearengan eskuzabal eman digun doain zoragarria, berarentzat gorespen kantu bihur dadin. Senide, goikoaren doain horrek pozez gainezka jartzen aldu nire eta zure bihotza. Jesus erabateko zoriontasunean murgildua bizi izan zen beti. Aitaren esaneko izateak bere izaera osoa betetzen zuelako. Eliztarrok Paskoan gaude. Aitaren aintza gure desioa, grina eta asmoa delarik. Jesusek berak hau dio Joanen evangelioan. Nire aitaren aintza hemen da, zuek nire ikasle izanik fruitu asko ematean. Beraz, jainkoaren desioa eta gure garapenak bat egin dute bat batean. Eta ugaltasuna, fruitu ugari izateko ezinbesteko da elkarrekin aritzea. Individualtasuna gezur borobila da, ez baitkara sortuak izan bakarka aritzeko. Jainkoak ez digu inori orkestra osoko instrumentuak jotzera bidali. Geure egia, edozein pertsonaren ardatza, herri baten kide izatean datza. Zentzu horretan, Pedro honela dio, bere lehen gutunean. Garai batean, herri ere ez zinetenok, orain, jainkoaren herri zarete. Errukirik gabe zeundetenok, orain errukia iritsi duzue. Elizan hasieratik izan dira elkartetik kanpo geratzeko joerak. Urrun jo gabe, gaurko evangelioan ikusiko dugu nola Tomas ez zen 12ekin batean igande hartan. Eta beraz, ez zuen Jesusen esperientzia izan. Jainkoaren herria osatzen dugu bataiatuok. Eta gure nortasun sakonena herritar izatetik datorkigu. Pasko garaiak misiolari bilakatzen gaitu, eta aite santuak dionez, misioa Jesusekiko grina da, baina eraberean herriarekiko grina ere bada. Eta honen oinarria Jesus bera beti gure begiak bilatzen dituela. Zenbat alditan evangelioan hauxe irakur dezakegu. Maitasunez begiratu zuen, bideko itxua, bekatariekin otorduan, horrek zein ondorio ekar ziezaiokeen arduratu gabe. Nikodemorekin, emakume bekatariarekin, beti beraien begiradak beregana bilduz. Egun, kristau fededunok Jesusen jarrera berarekin mundurantz abiatzera goaz. Ez du zentzuri gure elizetan gotortua jarraitzea. Ez dugu ezer galtzeko, ez defendatzeko, ez gordetzeko. Galdu gorde gabekoak gara Jesusen lagunak. Gordetzen duguna, galtzen dugulako. Elkarbanatzen duguna aldiz, denekin eta denentzat irabazten dugulako.
Pazko esperientzia egin duen elkarteak gizartean landatu nahi du, denekin bizia konpartitu nahi du, denen kezkak interesatzen zaizkio, besteen beharretan lagundu nahi du. Pozten direnekin, pozten da. Negarrezari direnekin ordea negar egiten du. Eta mundu berriaren eraikuntzan buru belarri sartu nahi du. Besteen ondoan saiatuz. Saiakera hori ez zaigu nekagarri, pozgarri baizik, hor garatzen delako gure nortasun eta misioa. Jesus berpiztuak gai egiten gaitu, munduaren zauriak ukitu eta sendatzeko. Bere xamurtasuna eskaintzen digu, Paskualdi honetan guztiz indartsua den xamurtasuna eta jakina, horrek guri bizia konplikatzen digu. Betirako atzean gelditzen delako lasaikeria eta erosotasuna. Frantzisko aita santuak, Pedroren hitzak ekartzen dizkigu gogora Evangeli Gaudium gutunean. Egon beti prest zuen itxaropenaren arrazoia eskatzen dizuenari erantzuna emateko. Baina egizue apaltasunez eta errespetuz, kontzientzia garbiz jokatuz. San Paulorenak ere ekartzen dizkigu gogora, zeinek Filipoko kristau elkartea inolako harrotasun izpirik gabe nahi zuen. Ez egin deus ere norgeiagokeriaz edota harrokeriaz apaltasunez baizik, besteak norbera baino hobeak direla pentsatuz. Jarrera horiek erakargarri bilakatzen zuen pagano eta judutarren aurrean kristau elkarte jaio berria. Gaur ere pentsatu behar dugu, eliztarron fama txarra neurri batean gure bekatuaren ondorio hutsa besterik ez dela. Baina gure santutasuna guztiz bestela eragiten du. Jainkoa goresten zuten eta herri osoaren estimazioa zuten. Maitasuna da, azken finean, mundu ilun hau argitzeko gai den sugar bakarra. Eta etsigabe bizi eta jarduteko indarra eskaintzen digun iturri soila. Bizia eta pozbetea den jainko aitak argi dezala zure mundutxoa zure bitartez. Bake eta on.